Orainan bizitzen izana, ez bada atsegina, lehenengo, ohartu. Gero, onartu. Eta gero, eman berreko pausuk eman bazen itzazke. Ze zure familikon bat hildelako baldin bada, edo zure lagunen bat hildelako bada, pues hor dolu bat inberkozu. Nahi bazu, edo bestela izkutatu. Izkutatu, bai, soluzio erra gauzak izkutatzia. Lasai. Bai, zuguan izkutatu, bomba atomika bihurtuko dena. Mina ondila hartu bazu, dolu bat inberkozu. Eta barkamen ariketa bat, bai zurekiko, bai beste aldearekiko, ulermen ariketa bat, bai beste aldearekiko, bai zurekiko, empatia ariketa bat, bai beste aldearekiko, bai zurekiko. Bado lana, hola planteatzen denin, edozer gauza gertatzen zaizula ere, zu ikasi ingozu. Eskertu ingozu gertatu denoi. Ez dut uste eskertuko zunik halako lagun hil izana. Mino halako lagun hil denin, agian oroituko dituzu beagin pasatako momentu zoragarri guztiak. Agian aukera emango izu bea agurtzeko. Agian aukera emango izu zuera bat maitasunin sartzeko eta dakazun minetik agian zure honen aterako da. Ez du esaten lagun hoi akatu bertzonikan, ez, lagun hoi hilda, edo familiko hilda, eta ondorioz, zuri aukera bat eman dizu lanketa batzuk iteko. Zorionak.